Kaixo, arratsaldeon mutrikuar danoi, ikusle danoi, hemengoz, etxetatik mutrikuko udalak antolatu doan 3. astean, ekimenez betetako 3 aste eduki ditugu, eta gaurkoan, kartelian irakurriko zinuten bezala, munduan zier, kirolai mutrikuarrakin ongo gea, kasu honetan dakau hemen gurekin Erik Mendizabal, Ekaitz Mendizabal, Jon Goenaga zestalaixak, Daniatik zuzenian, eta beste aldetik Joseba Beitia futbolaixa Indiatik zuzenian, Kalkuta hiriburutik. Eta beste solasaldi danak hasi dian bezala, lehenengo eta baina eskerrak eman Laurai parte hartziaren, esfortzu bau etxiarren, eta lehenengo alderia, berzela dozen, zela sosten Dani aldetik, bai osasunai dagokionez, kirolai dagokionez, eta Joseba zuzela zozen bizitzen, Indian egoera hain problematiko hau eta osasun krisi hau. Aziko geha adibidez Joseba zuretik, zela zuzera ematen hau dana, badakitz lehenu hon ginala, beste elkarrizketa baten, baina uste erabaki argirik hartu gabe zauala orduan, eta ze aldezu esan, zela zuzen martxoa bukaeratik Kalkutan konfinauta. Bueno, atzalde honda noi, mutrikun, hemen Gabon, hemen Gabaraia. Bueno, zue bezala, azkenean incertidumbre mundu baten bizi geha, momentuan. Nik martxoak 14an amatxu nuan ligia, ofizialki oaindala 2 aste ofizializau zigun, ja suspenditxu ongo zala. Eta hortik aurrea, noi zain noi, abioin bat, gobernu espainolak bialduko zigun, zaingo zen. Ez dugu bialdu, ez abioi humanitaxo egite izez, egizezan laguntza asko ez dugu buron partitik. Eta, eguna pasau, eta, zoritxarrez oain dela 2 egun amona izaten ebai. Eta niretzate, oain momentu honek gogorra dira, azkenian ezin izan nahi bertan egon erez, momentu hortan pertsonalki. Baina, despeditzeko aukeri aukinoan ebai, behakin, egun balenuo, eta, hori hor gehatzen da beti, eta niretzat hori xera gogorrena, beste danan gainetik. Eta, Indiako situazioa, dakizuen bezala, hemen kasuak esateuenez gitxio dira Europa mailan da baino. Baina kasu errealak sekula ez deu jakingo. Azkenian hemen jendeak goziak ingiltzen da, egunero, jendeak ez daka baliabideik test bat etxeko. Orduan kasu ofizialak ez dira kasu realak. Orduan, bai bizigea peligro mundu baten, ez? Jakinan gainean, zeinek aldoan eukita zeinek ez, ez dakizenian jendeak goziakin hildan, o koronavirusan txio hildan. Baina, alik eta hobetu bengo zeru baten, etxian sartuta goz, zue bezala, azkenean konfinamenduak maiatzak 17 arte luzau dugu. Eta izez, gogu aia mutrikura juteko, zorionez, ian 6an mutrikunean gonai, eta, horri heldu behaiot momentu hontan. Osa, maiatza 6an dakazu, buelua? Dakat buelua maiatza 5an, baina Kalkutatik gerten biet maiatza 2an. Azkenean bastante odisea gogor badakat 4 eguneko viaje bat. Baina, pasatzean orduak, geru eta etxetik urri hongo nahi da, azkenean abentura bezala ikusi bizu. Eozeinek ezin dugu India osua rekorritxuko Kalkutatik delira autobus baten, da, beste esperientzia berri bat eta beraz garrixi izango hori ere. Gero bueltauko gea India, Ekaitz eta Jondak haue bai Daniatik, zuek zela zozte bizitzen egoera hau, osasun aldetik zela zozte? Ondo, osasun aldetik eta ondo, bakarrekan guk ere ez dakigu ze pasauko da, frontoian ere ez dugu esaten ize garbirik ez dakigu danadua egunetik egunea. Bestela ondogoz bakarrekan ezin gala frontoira jun, baina bestela hemen konfinamentu ez da, ni pentsatzen mutrikunda bezalako zerixua, hemen jendiak ez da hartzen golako zerixo, da ez jendiak, da ez autoriadiak eta inok ez, Da, bentsate, korrika pixkatzea etxe, da pasia hau pixka, baina hola, beste da pizimoru tranquile. Azkenian rutina baten sartu beha eta más o menos beguna aurrera emateu, ez? Baina guk adibidez Joseba eta ondala 2 aste esan zuen ja ligia, ja
ez iguazela jokatzea, baina guri ez digute esan handio ez guazen jokatzea guazen, esan ziguten berez, maiatza batian berez jokatzeko bezala esan digute eset, eta igual ekainean hasieran hasiko gala, baina ez dakigu izet ezin dugu, igual buelo bat hartuta mutrikura junz, ez dakigu ze paseuko dan. Ja. Eta Erik, zuk ze aldezu azaldu, zuk ere esperientzia iso dakazu Danian, eta testegi zela ikusten dezun egoera hau, azkenean jokalai profesionalak zehate, eta horrek ere erabaten bestian eragingo dizue. Zein da guain zure egoeria? Jonek eta Ikaitzik esan duen moduan, momentuan geldigoz, eta esan duen moduan, gobernuak ez du gauza klaruikan ematen, esaten ze aldeunein, ez digu esaten etxien gehatu eta ez urten. Azkenian esatigu maskaria batekin algeala june konparaketa etxea, baina ez du zer iso ikan, ez? Orduan honek eta Jonek eta esaten duen moduan, da Ikaitzek esaten duen moduan, goizian bintzate urbanizazioa algea bajau, bueltatxo bat eman, eta esati zuten, gero beste unosua etxian. Baina kirol ekitaldixak eta horrek bai suspenditzu dira, horrek bai da suspenditzen? Bai, danak. Bai profesionalak, gure, sexta mailan bai, eta dana dago gelditzuta. Estatu mailan, geixena gelditzuta. Orduan, presidenteak nahi deu, supuestamente, poliki irikitzen jun, baina ikusten deunez notiziatan, kriston jaleua do. Euroken nahi deu ekonomizia altzatu, baina momentuan ikusten denez eta jende asko gaixotzen da, bile egunero. Orduan, incertidumbre horrekin gabiz egunien. Zeba, ez da bakatzen pikori, ez da bakatzen. Gero eta goruz dihua, eta momentuan Ikaitzek eta esan duen moduan, frontoian ez dakigu izeren berri, hau alde izan hilabete, 2 hilabete, 3, edo ez dakigu. Hemen gauzak, nire ustez oan dio pikoa ez gai, piko erdira ez gai, atu. Bai. Aipatu ez zer isotasun gitxi dauala o gitxi ikusi dezuela, hemen ere harrapo arte ez ginen ipini zer iso, baina hemen distantziatik ikusten da estatu batuak bai dauala, bai harrapo diola benetan gogor, eta benetan ez dakixala zein, ez dakix Daniako situazioa zela dan, zeinek hartzen doan hor erabakixak, baina Trumpen gobernua izan da ez dakitxe diferentziei badauan estatuen artian, o zela dauan hor? Bai, Trumpek supostamente lagatzen deu Florida daka gobernadore bat. Estatu bakoitza daka gobernadore bat. Orduan Trumpek lagatzen dio gobernadore bakoitzai bere desizioak hartzen noain. Eta amengo gobernadoria ez dakiz ze nahi doan, supostamente, baina printzipioz nahi doala poliki irikitzen jun gauzak. Baina esan dizuten, abantxo momentuan, jendia do gaixotzen, eta jendia bihurrakin, azkenean, bakoitzan bizitzia importantio da, ez? Lanea jun baino, ez tesunak gaixotu. Azkenean, virus honen hartzen bezu, dakizu, o altzeala hil, o etxe altzeala jun. Eguneko berrota marra da azkenean, oan momentuan. Eta zate izuten, oan momentuan egoeria, zer isua da, eta hemen behintzat ez da ikusten jendiak zer iso hartzen doala. Eta kirolari bezala ze momentutan harrapo dizu honedanak, jokatzen zozen, Bai, jokatzen gozen, temporada baten gozen, justo hasi ginen temporadia urtarrian, amaitzen gendun apiria erdixean, eta amaitzu gendun, itxizi duten frontoia, martxua bukaeran. Orduan amaitzeko gozen temporadia, baina, azkenien, oan momentuen ez da importantia kirola, ez? Bakoitzen osasuna da importantien da. Eta nik uste dut 56 pelotari gozenak hor, danako ondo egotia dala importantiena, eta alde batetik garen presiak ondo inzoan, frontoia ititzia, ez? Gero hori da, incertidumbre ez dakigula noiz bueltauko geha. Baina azkenien hori mihar zegoen, zeitxuko bat zegoen irikitza, batek hartuko basoan, danok hartuko behin, danok besto iso baten goz. Orduan hori zakan, arazo hori, kentzeko aukeria eurokiko zegoen, eta doan incertidumberekin gabiz ez dakigula noiz bueltauko behin. Gainea, aipatu behar da, bigarren aldiz izan zehala aita, hilabete, ondala hilabete, osorionak, zela izan zen, zela eraman dezue
hau dana. Bueno, justo hortxe harrapatu zigun, dana hasieran pixkate, ahora izan dana un poco de locura, esaten dana, hau, virusa, ospitxalak eta kriston, dana arjataula eru bate zeuen, ospitxal batutan adibidez, haitxa ezintzen egon partu baten. Orduan, kasualidaz, gure ospitxalien la etxe ziduten, bueno, neri lain ziren bertan egoten, eta, hombre, zaila da, olako situazio bat ikusti eta aldezula, azkenean ospitxala supuestamente osatzeko da, baina horre peligro handia kasu hartzeko, bai. Orduan, bi horrekin zikuaz, bai, ospitxalea. Aber, dana urtetzen doan, umia bai, bi egune otezea bertan, eta azkenean, zorionez dana ondo urte zoan, Andria ere ondo, umetxue bai, eta bueno. Egoan, konto betxizut, baina bertan momentuan bizkat bi horrekin otezea, Ospitxalak eta zer zozen beteta, jendez beteta? Adibidez gu egon ginen ospitxalian ez. Printzipioz ez, baina ikuste zen, azkenian bunker bat moduan ikuste zen, zu jute zinen berta, eta gauz, paseo mirazen duen seguridade klase batzuk, eta pixkat pelikula baten moduan, ez? Pixkat txoko betxe. Bai, badakigu pixka presia dakazuela, baina hemen lehen pixkat interneten kuiskusiatzen ibili nahi, eta ikusi dut High Alive Fall Challengeen Ekaitz Mendizabalen aurka jokatu zinula, final aurrekotan, ez? Bai. Eta irabazin ziozun. Bai. Pixka lotzeko sola zaldixa, galdetu zela izan zen neurketa hori, ez dakitxe lehengo aldiz jokatzen zinuten elkarren aurkaan, Danian, zela izan zen neurketa hori, eta azkenean zela gelditzu zen txapelketa hori, irabazin zinun o galduen zinun? Bigarren gau ginen, finalian galduen genduen tanto bat intxio, Ladutxe eta Zulekan kontra, eta, bueno, bailokin jolastu nuen pareja moduan, eta semifinala bueno, lehenengo partidua jolastu genduen, ziren kontrasan lehenengo partidua, nahi goratzen. Bueno, semifinala ekaitzen da Ibonen kontra izan zen, partido bastante gorra izan zen, parekatua, azkenian, uste, zematen genduen ekaitz, Amairu. Azkenengo txampan esan genduen, guk suerte pixkateko gendula, eta gure alde urten zuela ez. Ekaitzeko ondo gogoratzeu emaitza. Markautaraka, Lehenengo partioa zen, Eriken kontra jokatzen doana, kinielatan kursau izan ginen geixotan, baina partioa lehenengoa zen da niretzat beti iku izan diot igual gaztien nahi handio ez da, kantxatan da iku izan dio, baina bere kontra jokatzeko aukerek ez dut euki ez, da ni keston goguanakan bere kontra jokatzeko, baina Danien beha da erregia ez, eta... Erregia ez, Eta, bueno, 15-13 gaina partio ona joko gendun guk, eta posi, hau nintzen naiz da galdu, baina sentsazionak inerten nintzen kantxatik egiz izan da. Bale, eskerrik asko Erik, zure aldetik, hemen parte hartziarren, nahi bezu gelditzu, gelditzu bali mazak aldera geixo ere engo izut, baina, hain Jon Ekaitz dako bai, Danian, eta galdetzia, horixe, denboraldixak ze puntutan harrapo dizuen, eta bestalde, kirol maila o forma fisiko hori ez galtzeko ze eguneroko sosten eramaten. Azkenean frontoira esjutiak ere bere parte eskazak dakaz, ez teknikia oso garrantzitsua da, baina hori esplikatzia zela lantzen dezuen forma fizikua. Erikek agurtu engoigu, beste zeregin asko daka etxeko eta zerbiara hitza. Sentitzen dut eta eskerrik asko mitzate aukeri auki dugu aizketan etxeko, eta, situazioa hobetzen juten den, eta ia aurrenguan denbora gehiago daka izketan etxeko. Eta Jose bai bezarka da hondi bat, ondo ibili Jose, eta etxian otezean hemen boste unea, ez, gutxora bera, esan dezu? Bai, boste unea, espero etxian otia, aiatzia bintzat. Hori. Así que ánimo eta haber ikustenean. Ikustenean mutrikura, hori da etortzea mutrikura, te hongo beha. Zu gaitzu ikuste gota gu baino. Bueno, nik udan.
Uda normalian, así que. Ba, egongo, ja. Vale, ondo ibilitak, beste bixei ba egongo, ja. Egunero ikusten dut, azkenian sopan ere ikustien moduan da, así que. Venga, Eskerrik asko. agur. Bai, agur. Agur. Bueno, galdetzen, joan da ekaitzi, azkenean kirolai profesional bezala, zela sosten eramaten eguneroko hau, eta ze etxen dezuen rutina hortan? Ni neu, eta behizan bisok antzera, goizian igual pasiratxo bat emateko, pixka despejatzeko, ez egoteko, txian sartutako sentzazio ezagutzeko, eta ere jontetan, gu hori bizigeak, urbanizazio baten barruan, da hortxe matei korriti biltzen gara buelta batzuk hori, eta gero bakuitzak dakigun gitxekin irula bariketa egin igual, da poko maz. Bueno, niri pasau digute bai zirkuito batzuk etxian etxekoak eta oso praktikoa ianak, eta niri bentsat ondo eramatet, ez? Bentsate fizikamente nik uste ondo nagoela zaintzen, gero jateko ere pixka zaintzen, eta zebestela hemen konfinamenduak indi gaina pixu erraz hartzeko eta nahi, eta jateko espezaintzen zetxuan hartze pixua, eta pixka jatekoa zaintzen, da gero jonek esan duen bezala korrika pixka eta ariketa batzuk egiten. Jatekoa da kirola kontrolatzeko pauta batzuk eman dizuge? Ez. Baina, hori bakuz. Eta etxien badakazue, bizikleta estatikoik, zintxaik, o ez? Osa, soste moldatzen, dakazuenak? Azkenian ere urbanizazioan hori dakau. Urbanizazioko buelta osoak kilometro eta 600 metrorak. Eta bentsat hemen bueltaka korrika izerdi xatatzen eta azkenian fondo etxezu. Nik uste, gaina ni gaixo nahi korrika etxekoa eta bizikletan nola, gaina nahi korrika, bizikletan aspertu etxe nahi. Eta ondo. Joseba, zure aldetik zela zabiz eramaten kirolai bezala konfinamendu hau, zela zabiz entrenatzen? Bueno, hasieran esan dizuten bezala lehen, martxuak 14an esan zigunean ligia paragongo zala, 4 partidun faltango zen, ligia maitzeko. Eta, bueno, hori ikusitxa, perpagador fizikoak eta eman zigun lan eguneroko lan batzuk. Orduan lan horrek saiatu nahi etxen egunero, eta, bueno, formia mantenitzen, akaso jokau beharko bazan berriz. Oain esan digutela amatxu indala ligia eta geixo ez teula jokauko, saiatzen hori segitzen egunerokotasun berdina, normalean gu temporadak maiatza ziran amaitzeunez, horraino saiago nahi mantentzen formia eta gero jaz nire oporraldi saianian, lagaen get pixka gorputza ere geroa regeneratzeko, ez? Pixka lagaen nahi juten, ez osotasunean, baina, bueno, eta hori gero alimentazioa eta beti saiatzen nahi ondo jaten, garbi jaten, ez digu esaten, baina azkenean zure gorputza kasuen behiozu. Eliteko profesional batek ondo espau jaten azkenean gero kanpo futbolian, frontoian, igarrin geu. Segundu bat mundu bada, bai futbolian da bai frontoian, orduan esategon bezala eres lo que comes, bueno, saiatzen nahi alimentazio on bat eruaten, eta, bueno, da gaina hemen okelaik eta ez dakaunez, berdurak, oiaskua eta holako gauza jaten, bastante ondo noi mantenitzen formia momentuz. Gero ez dakiz, kanpo futbol batea jongo banitzan, igual nitzan egongo forman, baina, bueno, hasiera baten hori tonoz kanpo. Kasu hortan, puntu positibo bezala bai, zu ja badakizu temporadia bukatu dela, txapelduna gelditzu zeate, eta jonde ekaitzen kasuan bestakixe hemendik 2 aste esango dizuen, ez? Frontoira buelta bihar diala, eta azkenian, zestala izan kasuan suposatzet, ziurgabetasun honek ere, igual psikologikoki o mentalki ez dakitxe eraginik badakan, jakinda esaten dizuenian preste hon bihar zeatela partido hortako. Bueno, azkenian gu hemen jokatzeko, erabaten zaingoz bueltatzeko, porque bestela mutilgura jongo ginean. Baina, ni bentsat bueltau nahet, porque hemen famili gabe eta lagun gabe eta hori eta dana, azkenian ondo goz, baina azkenian falta motatzu jendia. Baina, bueno. Baina situazio hortan ez da erraza ere, azkenian
nik situazio berdinen onai oan dela gitxi arte, eta dudia zakaun jokauko ginu noez, gobernuan aldetik, gu basakigun danok ez ginula jokauko. Azkenian koronavirusan porcentajiak buruzi joazen eta inviablia zen 60.000 pertsona, 50.000 pertsona estadio baten sartzia. Orduan, beurok guri izan zigunez hasieran zen, jokauko bat ginun, jendeakin jokauko ginula, ez ginula jokauko jende gabe. Orduan guk basakigun ja ez ginula jokauko. Eta incertidumbre hortan bizitzia ez terraza. Ez terraza, zu jakinda pertsonalki ez tala jokauko, baina hemen egon bizula. Porque zure kontratua goendik amaitzeko do, kluban permisua bizu martxatxeko mutrikura, dana itxitxaro ez dakazu juteko aukeraik, eta, bueno, nik egoan beuron kasu ulertzet. Ez dake besteik eta saiagon behan forman mantenitzen, da bixar esango bazizuen jokagon bizue, ondo egoten bertako. Eta aipatu duzu kontratuan asuntua, zela dakazue kontratua, hemen Euskal Herrian eta bai Espainian erte asko ondia, kirolian ebai, expediente de regulación temporal, izango zana, ez dakit horra aplikau dan, o berdin jarraitzen dezuen kobratzen, zei joan da ekaitz? Gure kasuan adibidez, martxuan 15 amatxuen jogatzen, eta martxua oso kobrauen duen, baina gero ja apirilian desempleoa junginan, da hemen milioi pertsona biziko gian, enbiar gendun danok aplikazio bat bete parokua ordenadoretik. Dana ataska hotxe esan, da pixkat ligua esan da hori, da lortu gendun, da oan paruan goz, da oan bai gaurtik aurrea, frontoiak esan digu, seguro medikua kenduen goigutela. Ze, hemen medikun, osasuna da hori da, pribaua da, orduan frontoiak ez daka kasinua zabalik ere ez. Orduan guri esate dugu ezin digutela pagau, da orduan gu paruoz, batzuk situazio diferentetan goz. Batzuk kobrau parua azte bete, ez datzuk bi azte, ez datzuk handi izesteko kobrau, pixka libua da hori. Hasiera baten ezakigun guk adibidez goxerri amerikanua, baina ni neu biziakin hori hemen. Izaldunok ez dakit, ezakigun seguro alkoa gendun kobrau ez. Da, laguntzak aukideu, gobernuak eman zoan $1.200 laguntza bate bai, hori lortu genuen jasotzia, da, paruak kobratzen goz, da, bintzat da dentro, ondo, baina jokatzen azteko desiatzen, ze azkenian, hemen hortako txok. Bai, ekaitz esan? Gauzia da, berez aldeula jokau, berez aldeu jokau, legalmente aldeu jokau, ze beste kasino batzutan eta saldixak eta igual 10 korritzeu, ez? 10 saldi, 8 saldik eta korritxeu, baina atiak itxitxa, ez? Eta guk ere legalment, berez, maiatza batian, beste kasino baten asteia jokatzen zestaz, bai. Baina atiak itxitxa. Baina guri esate digute, beurak diru asko galtzeuela gudanok, ze makinak eta zeuen eukiko irikitxa, eta orduan gu jokatzen egon atiak itxitxa, eta igual entrada gabe eta hori gabe gure sueldua eta horreanakin diru mordua galtzeuela eta ezin dugu permititxu. Bai, aipatu dezue, estatu batetako situazioa hemendikan ikusi da hori, irakurri da langile asko dakela seguru medikua lanan soldatan o lanan kontratuan barnian. Hor, herritxarren inguruan zein da situazioa? Kaos asko do? Ze, mendik bai ikusten da, krisi hontan, estatu batuak, pixkat, problemiak supera endion bezala. Claro, eske azkenean hemen ekonomixei bidatzi isu bai. Baina, Josuak esatzen bezala lehen, hemen ere ez da igual olako horren besteinoko hori, baina hemen ere seguru eta hori danez, norpea pagatzen danez da pribao danez medikuntzia eta hori dana, ez dakigu jende askok ere gaixo hori balimado, kalian balimado, igual jendeak ez dakat diruik ospitxalea junda, tesetxeko, lokesetxeko, atenditzeko, igual gero ospitxaleko faktura egitzako ez da izan $1.000, da ez da kapasitatik faktura hori patzeko. Orduan, hemen ere ez da gakingo sekula, benetan zenbatainoko grabia da, no zenbat kasu egon goian. Zuek, bai Indian eta bai estatu batuetan zoztela,
gurasuako hemengo mutrikuko ezagunak esate zizuen zer zatorren eta informatzen zizuen? Bueno, azkenian prentsia eta beti irakurtzezu eta beti zoz jakinan gainean, egunero zoz gurasuakin izketan, lagunakin, da bueno, beti onge jakinan gainean. Azkenian gu zate bateako arrebufo ongea, ez? Beti ere zuen atzetik jungea eta bueno, horren arabera nik ustete bai Indian hasiala moitzen. Segun Europan uste zegoen, horren arabera hasia moitzen. Itxuraz, lehengotik hasia honek bai hartu dugu desizioak hasieratik, geixei espanditzu gabe, eta, bueno, momentuz kontrolauta dakela esateu situazioa, baina, bueno, hori egisa da noez batedak. Testatu zuen kasuan zele izan zen, hemen Euskal Herriko ezagunak abizau zizuen, o ja hor ikusten zen, o ja kasuak baso zen? Baso zen, baina ala ere atzeo guazen, pare bat aste atzeo guazen, eta nire amak eta itak egia biletia esaken hartuta etortzeko apiria hasiera, no? Eta amak esate zian beti, azken ezingo gajun da nik noa sinisten handio, eta azkenian esan zienian baia buelua eta kantzelau zala eta ezin ziala etorri, orduan txe erdi sinistu noan, ez? Baina azkenian putaia nontzat, eta ala ere ez gen, espero horren beste enborako konfinamendu izango zanik. Ez que gu paragunean igual gu bizikinan zonan 5.000 kasu oso zen bakarrik, eta ez da izan 1.000 milioi bitxiko ean. Da guan gero paragunean, zoiz esango neuke, eta gero disparamendu da dana. Pixkat tema laixo zen izketan, kirol munduan txio ez denboraldixa zela baloratuko zinuten. Oain arte, paraudan arte zuen kasuan, Joseban kasuan badakit, liga txapeldun izan eta jardunaldik itxi falta zakuela ligia bukatzeko eta, behintzat helburu batzuk bete zituztela bere taldiak, zuen kasuan zela izan da denboraldixa, noiz hasi izan eta zela sentitzen zinaten kirolari bezala? Nire kasuan hasi ginen urtarria batian, Erikak esan dan bezala urtarria ziren hasi ginen eta berez amaitu zen apiril erdixan, 15an nola. Eta, gure funtzioak ez dira partiduak, kiniela jokatzeu da. Astian jokatzeu 7 funtzio, eta... Astian 40 kiniela, olako zoz, 15 40 kiniela. Eta nire kasuan, temporadia hasi joan, kiniela bastante nigoaien irabazitxa, mostu zen laugarren nigoaien, 3. burrukatzen hor, justa azte bete lesionau nintzen eta horre pixka hor pasau zian, ala ere nik uste basau margena remontatzeko naiz eta erraz esan izango bentsat 3. postu hori lortzeko, baina azkenian situazioan eitxo parao egin behar izan genuen da 4. egon nahi. Oain igual jokatzeko da kasu, oain ez dakizu, aldezu igual 3. Nik uste hasiko bagara ere beste temporada berri batekin hasiko gineala, apirilean berez amaitxutxo izan da, gero apiriletik ekaina amaira arte beste temporada bat bezala izango zen. Nik uste bentsat zerotik hasiko gineala danok. Jon, zure kasuan, zela zabi zen? Gustora, bastante lesioekin daukin itxune bai, bi lesio luziak, da guantxen horien gustoru, ja mingabe eta gustora jokatzen da hori, eta pasau zen, baina, enoien, horrez moz guindu lako da, baina, gustora nahi jokatzen, bastante ondoren sentitzen kantxa, baina, paragon behar izan dugu, da, ez batzen da. Joseba, zuke esplika pixkat, zure aventuria, lehenengo aventuria Estatu Espainoletik kanpo? Bai, nire kasua, lehenengo urtia da Espainiatik kanpo, eta egiz esan urtia boroia izan da, ez? Hemen 3 kompetizioroz, jokau deunak, ofizialak, izan diala Kalkutako liga, dala gure estatu mailan jokatzen den liga bat. Pretemporada bat izango zen bezala, gero kompetizio importantea ondo aiatzeko. Gero jokau dugu beste Kopa Nazional bat Duran Cup deitzezala, eta 3. izan da A-League deitzezana izan dela ja
nazioarteko txapelketa handixa, importantiena beurontzat. Egiz esan, lehenengo bi txapelketak bigarren egin ginuen, bixetan bigarren gehiago ginen. Orduan, bizkat incertidumbre bezala egon zen hasiera baten, azkenian gure kluba, Espainia mailan Real Madrid bat, o Barcelona bat izango zen bezala da beurontzat. Orduan, espezu irabazten partido danak ez dugu balixo, hemen. Da, hasieran bai onzian duda puntu batzuk, baina, bueno, danosak egun importantiena gero beste ligia zala. Orduan, horre bizan tartian, bai Bangladesia junginean bai, hori beste abentura bat izan zen, torneo bat jokatzea, liga importante hori preparatzeko, eta suerte saiatu ginen liga horta, eta honenak izan ginen, eta 4 partidun faltan, matematikoki txapeldunak izan ginen, eta egiz esan, lehen urtean ezin ezu geixo eskau, Indiako txapelduna izatia etortze zianian, eta, bueno, gauzako lako ondo jutia, egiz esan, deportiboki urte perfektua izan da esate bateako. Eta ja zize hurrengo denboraldixai behira, ja badakizula bukatu dela denboraldi hau, hurrengo guai behira zizea, Indian segitzuko zu, beste talde baten, bertan, aldezun arte kontau. Bueno, azkenian zu barakizu futbola amaitzen danean, temporadia amaitzen danean, beti azten dela merkaua, ez? Situazio honetan egiz esan, koronavirusak bastante do golpeatzen bai India eta bastante parauta do situazioa, baina bai egiz esan, esan izun bezala azkenengo enginun entrevista baten, nik eineten urtiakin aurten egiz esan oferta honenak segurezki Indian eukiket. Eta, bueno, momentuz banoi eukitzen oferta batzuk eta segurazki hurren urtean huelta bengo nahila. Esan izun, hemen bi ligadoz bat dala gure ligia eta bestia da Superliga deitzen dana dala liga pribatua, ez? Azkenian hori frankiziaz beteta do eta ekonomikoki eta beti ere botere geixo daka. Orduan, futbolista da nahi, Indiango zen nahi, bai guztako sakun da noi liga hortan sartzia, bai reperkusio geixo dakalako eta bizitza aldetik bizitzea aldizulako hobetue bai. Orduan, bueno, objektibo horrekin etorri nintzen, lehen gurtian, beste ligan jokatzeko, demostrau behar noana, eta, bueno, hurren urtean aukerierakaten liga hortan sartzeko, eta, bueno, objektibuak beteret, eta guan, destinuak izan gehu ze pasauko da, baina bai, hasiera baten India etortzeko asmoarakat, gustora noi hemendik, eta esan izun bezala, bigarren B mailan urte asko pasau noan, eta, bueno, ateik sekulestetik txiko, hueltatzeko ere ez, baina hasiera baten ez dakat asmoi hueltatzeko. Eta hori aldizut esan alde hortatik. Josebak, India juteko apostu egin zuen bezala, Jon Etekaitzek ere azkenian zestaz bizi alizateko Dania juteko apostu egin zuen. Jon lehenuo juntzan, ez? Jon nuiztik zoz, bertan? Ni etorri nintzen, gontxien ditut 4 urte. Tengo Miamira junitzen, da joko noan urte bete. Miamin urte bete inda gero ja Dani etorri nintzen, da arraskio amentxe. Eta Danian zozela, deitxu ziozun ekaitzi, ez? Aukera bazabala bea ere berta juteko. Bai, Ezola da? Gozen frontoia nolaz eta retira behin zen Filipino bat. Eta horazi jugan, eta niri galdetu ziaten gure representantia hori da, baina da kuadroko geure bat, da beak hartu papel hori, da galdu zion ager esautzen nola inorre gaztia, eta ondo jokatzen hori, da esan nion ekaitzen kasua. Gaina bisakin da problemak da dozen, azken urtetan da Amerikanu izan eran, aukera perfektua zen, da deitxu nion, da beak hartzeko erabakisa, beak pentsatzeko, da konsultauzuko zoan etxian olo kesea, eta azken etorri zen, da gainetik etorria momentutik alkarrekin bizi izan geha, amentxe, da ja urte beteko alkarrekin bizitzen. Eta zelaro izaten esperientzia hori, ekaitz, zuk dudau ere zinun egin, ez? Berta jutia? Ni akordatzen nahi Jonen jamaiakin, justo nagoan oian tunbauta eta idatzi zian WhatsAppat, esan zian izketan enbio gauzat esan behizut, eta
hola, aldizut deitxu, hola gozoz, enaiak horretzen du, baina. Eta, hori ipinizian momentuan, gutxo gara bera banak izan, tiruan hundik alzian, junez. Eta, deitxu nion, eta egon ginen izketan da hori komentau zian, horre, egon zala izketan, nire izena atea zala, eta berre, eukiko guztako esaten jutia hori. Eta, hor, nire gurasoak eta izezak izan. Eta, erten izan kuartotik, eta lehen gauzi izan dizuen hori izan zen, ez? Eta, lehen gauzi izan zena, zuaz. Eta ia horre azarra benitzen dugu bai, ahora, estia. Baina, bueno, gero ia tipo burua otzian engen izketan, azkenean nire desizioa zala, eta nik umetatik nik uste, zesta zibilean danon ametza ala Ameriketa jutia, ez? Bentsate, jakitzia zer dan pelota izan bizitzia, eta nire ametza beti izan da, umetatik gaina aita pelota izan ukidet, eta referente bat izan da niretzat, eta beti ukidet ametza hau, eta azkenean bizi alizatia niretzat kristone postasunara, eta espero beste urte mordua segi alizatia hemenez, eta hori ere jonekin neni etorri nitzanetik nahi bizitzen da, zian asko lagundu zian, porque lehenengo aldizia esan ertetzen nitzala mutrikutik, hola, bakarrik, Ameriketa, eta ezautzen ginen nik hemen jendie biztaz ezautzen da, mehenakan konfiantzaik eta jonekin bezala ez, eta azkenian beti behak ginen hon izan nahi, eta asko lagundu ritxo, da eskerrak eman horri txiotik. Azkenian, igual izango era gero hartu zuen bizitzako desiziko nena. Nik egiz esan damutzen nahi lehenu erten ez izana, ez? Azkenian esperientzia berri xaia eta kultura berri bat ezautzezu, inglesa alde zueruan hemendik, bai estatu batuetatik, bai indiatik, eta azkenian dia esperientzia batzuk aberatzaianak. Eta, bueno, beti gu etxesaliak izan gehan ez, eta gure jendiakin da gauzak sekula ez teu eman pausu hori ere, o ez teu nahi eman izan nahi. Eta, bueno, ni kontura nahi bai denboriakin, igual lehenu orten banuan, igual oain inglesa jakingo noan, eta gauza asko aurre hauko noan ere bizitzan. Baina, bueno, nik usteet ekaitzek eta jonekin deuen desizioa ere olako gaztiak izan da, desizio hona dala. Ezkenean, beti estankautuan beharrenean toki berdinean, bueno, abentura bada burontzat, esperientzia berri bat, eta hemendikan, bueno, gitxienez inglesa eruan geu, pentsatzek. Kasu hortan ez da bale ize galtzeko, ez? Ertetzen baldin bat ere, bueno, gaizki ertetzen baldin badeu apustu horrek, azkenean etxia beti eukiko dezula hor, suposatzet hori ere goguan eukiko zinutela, ez? Da familiak ere hori esango zizuen. Azkenean probau eta... Azkenean hueltatzeko denboria beti dakazu, egiz esan, zu kanpoan zozen estantzian falta montatzezu, zure etxekuak, zure lagunak, ez osor, ez? Azkenean nire kasuan beti 10 hilabete izatea, norma, holako zer izaten da, 10 hilabete, 12 hilabete. 12 hilabete hortan bai botatzezu faltan, dana, mutriko osua. Baina, bueno, badakizu hori pasautakoan hueltako zehala berriz. Baina ez dakizu golako aukerak sekula gukezun, kanpoa juteko. Orduan, nik usteet trenak aldia pasau behin baino gehiagotan, baina behin lehenengoan pasatzen denean, eltzen bai oso trenai hobeto. Eta, bueno, nik usteet desizio hona izango dela bai beurontzat eta bai niretzat kanpoa ertetzia. Jon azkenean 4 urte, askar esaten da, 4 urte, baina denboria da, 4 urte estatu batutan. Baina ni etorri nintzen, niri izango hasiaten 5 hilabete lehenu, 5 hilabete barru Miaminen horitzela nik enon pentsa berengo. Gaindik nik enakan sekula sabirik hartuta aeroportu baten egon da gaizez, da etorri nintzen bakarrik, ala, enon ezautzen hemen ere sinor, ze Miamin ere kuadrua diferentia zen, jende zaharra geixo zaban, veteranu asko geixo zen, da nik nintzen aizarna zabaleko baten etxea, enoan izautzen inundik ez, behakin mensajetatik eta egon datola. Da inoiz abirik hartu gabe eta izen gabe, esan non bani joala, eta etorren nintzen da izen nahi arrepentitzen, da beste hozeini esango nion etxeko iguala. Azkenian goxereta bizok, bastante situazio igualian etorri geha. Edadez da hori, bani etorri nintzen 19 urte egin da setxuan, da goxerri ere igual, da nik behozein izango noan bibider pentsago juteko. Etxia beti dakazu hor, da lehenu behan du, Josuak esan duen bezala hori hor dut horra bueltauko geha.
Eta zein da zesta negoeria Danian? Bueno, ez da munduko onena, ez? Baina, bueno, oan dakau kontratu urtebetekua eta Sibieixa amaitzezago aurten. Sibieixa da, 4 urtean behin negoziatze zuen presiakin, zenbat urte jokako zuen, zenbat hilabete, sueldo minimoa. Eta han tokatzezago berriz, negoziatzia, ez? 4 urteako kontratu hori. Eta, bueno, ez pentsatzen oan dakaun baldintza on horrek eukiko euni, baina, bueno, ala ere bentsat, pixka posituak izan biharrea, eta pixka bajauko egute dakaun baldintza hone, baina, bueno, aldeunik eta baldintza honenak negoziatzia lortzeun, eta beste 4 urte bentsa segura, ez? Hor, jokalaixon artian, bado, ez dakit, sindikatu baina elkarte bat bezala aipatzen dezuen baldintza horrek bermatzeko? IJAPA deitzen dana, sindikatu da geuria da gure eskubidea defenditzen dana, eta horrekin burukatzen, bai. Aipatzen dezu, bai, esan. Frontoia berez gurekin ez dugu diruik irabazten gu oso horre kasinua dagoelako berez. Baina, bueno, guri haukin behi gute kasinoa martxan aukitzeko, beste batzu saldixeko kion bezala, txakur karrerak, gu azkenian euran hori geha. Eta haber zer lortu negoziatzia Sibei berri hortan, zela gutun dondana. Aipatu dezuen 4 urteka renovatzen da? Bai. Dagoantxe urte honen bukeran amaitzea lehengo 4 urte horrek, datorren urtietako negozioan behar da, berez. Bai, arlo ekonomikoa junda, ekaitzek aipatu deu, osasun krisi honek azkenean arlo ekonomiko ere ikutukeu. Hasi zeate somatzen, zuek aipatu dezue baldintza batzuk igual murriztuen goiala, Joseba Estei zure kasuan sumatuzun arlo ekonomiko hortan, eraginik? Bai, lehengo galdera junda, guk gure kobruak eta etxeu beti igual otzaia martxuan kobratzeu, ez? Orduan azkenengo hilabetea kobrau ginuna izan zen otzailean urtarrila kobrau ginun. Beti ez ez kobrau geixo? Gauzia izan zen hemen martxuak 15an kobrau biak ginula otzaila eta zizan koronavirusa afektatzen hasi izan. Orduan klubak hemen esponsoran bidez alimentatzea eta zizian esponsorak ez diru ingresoik ez eukitzen eta kluba afektatzen hasi izan. Orduan esan digu kuarentena hau pasau arte 3 hilabete guaz kobrau gabe momentu hontan. Baina, beste klubai, gure ligako beste klubai bai esan dizue, igual 150 pauko izuela, ez dakize, hemen ez do erte bezalako legislaturaik. Orduan ezin digu guri erte baten sartu, ez do lau gauzaik. Orduan, guk buronitza hartzeu, burok esan digu guri dana pauko igula, azkenian gu kontratu badakau, hitzan bidez goz oan alkal ulertarazten, da, esati zuten bezala, bai garri dugu guk ekonomia aldetik bajoi bat, porque azkenengo 3 hilabetiak kobrau gabe goz da. Baina, beti dakazu situazio honetan, pazientzia dolia dakazu, eta, alde hortatik ez dakau problemaik, eta barakigu geroa, maiatza esan zigun, maiatza bukaerako danako horako ginula, orduan, ez to besteik, fedi euki, kobrauko gula, eta listo. Bai, lehen ekaitzek aipatu dugu behak mutrikura iroala bueltau, temporadia bukau eta mutrikura bueltau. Zestalaixon artian badoz beste atzerritxarrik, etxen ez bizketan eurokin, ze sentzazio daken, temporadiak ze martxe eukiko doan? Ez que egin esan ez dakigu, guaz egunetiko, egunien esatigu gauza bat, hasieran esatezigun maiatzen badian hasiko ginala, guk ez genuen ikusten biabilida danok pentsatzen genuen ez ginala hasiko, baina da gero ez dakigu ze pasau behar dan, bestela esateko, hemen egon baino mutrikura jungo eta anobeto goz. Hemen azkenean goz pelotan jokatzeko eta hortako txetorri geha, baina
esperantziakin bintzate ekainean hasiko gehala, horretxen esperantzan egon behar gara, positiboak izan, da ekaina arte zain egon, da bere ekainean azten gehan. Ni neuke pentsatzen noan ez genuela jokauko, ia udati bueltan hasiko gineala jokatzen. Baina egon ginen ondala bi egun representantiak indaizketan eta esan zigun ere dola hemen beste kasino bat potentia eta hori hainbeste diru dagoela galtzen. Eta hori gobernadori hori dana dola kristone sartzen tipo esateko utzitzeko kasinoak irikitzen. Eta hori irikitzen behu beste kasinoak ere iriki halko jala. Eta gure kasino irikitzen gu joka onbi berri horrez. Eta esategu oan igual ekainean 30% aukeria bezala kaula azteko. Baina ikusin beharkora eta... Zela, kanpoan egon zate temporada honetan, Jon ja lau denboraldi dua, keizu 2018an junzinean? Ez, ni 2018... Bai, ni urte eta lau hilabete niko bostu antxe. Ze botatzen dezue mutrikutik falta? Mutriku badakiu txikisa dela, da nok ezautzen geha, beste askatasun puntu badakau era hortan, mugak dakan bezala, ze botatzen dezue faltan mutrikutik? Ni neuke... Esan. Bai, esan, dale. Esan. Ez, badana, azkenian txekuak, familia, lagunak, azkenian badakizu mutriku oso herri estua dela eta egunerokotasuna badagoen artean eotekua, egunero, taberna giro hori, dakauna, kuadrilla danok eoten geana. Azkenian saltzo hori bai botatzen faltan, azkenian hemen gu folian ibiltzatu horregia, bai daka gure lagun inguruak eta hori dana, baina, azkenian ez da berdina eta, urrutigoz, baina suertez egunero tengea, bai bideoiamada aso, eta gaur bideoiamada banakan, ostegunero etxeun bezala kuadriako neskak eta mutilak, ostegunero gehatzen geha, 6etan, nire behat txerdietan, eta, azkenian hola alimentatzen geha, lagunan berotasun hori sentitzu, eta familiakin berdin, egunero dakat aukeria kontaktuan eoteko, baina esari dizu den bezala, azkenian munduan besten puntangoz, batzuk estatu batuetan ni indian, eta hurbiltasun hori ez deus etitzen pertsonaz, da, azkenian nik faltan dana botatzet. Daia gugarakat, suertez urrengo hastian horrengo nahi, putada bara oain konfinauto tia eta dakasungo hori bezarkatzeko da nahi da ezin alizana, baina, espero situazio hau geru oto beto jutia eta, laste bezarka alizazia bai txekuak eta bai lagunak. Mutrikun ere bideoiamadakin komodu biharko, asko ez da aldauko situazioa. Bai, hasiera baten, baina horretxo esate izu, eta berre askar aztenan haue aligeratzen da, kalea junda behintzate bezarkada bat ematia lagunai da eta zure ingurukuai, azkenian horrek ez daka presioik eta geixen faltan motatzetena horixe da. Azkenian teknologiakin ere ikusi dugu berdin dala mutrikuko alboko etxekuakin konektau, India o Daniakin konektau da. Gani ikusiret Zineforuneko korto lehiaketan hartu dezula parte ez, kuadarriak du parte, eta ikusi da, Indiatik eraiatu dela bideo bat. Bai, hasiera baten zan, kuadrian bai neskak eta bai mutilak, 80ko generazioak, enginuna zan, zela denboraldi honetan gozen dano konfinauta, nahi ginun, humore bizka sartu, alkarri momentu honak, ez? Situazio gaitz honetan, momentu honak atea. Orduan, Asier Joaristi jaunak nahizoan organizau olako bideo bat danok parte hartzen ginuna, ona izoanak, eta bakoitzak enbiar ginun, esketxu bat ez, esateko bateako, bakoitzak jartzetze ziona, bakoitzak behan arpeixan arabera. Lotzak itxien dakanak, behaken gaurritiko lega ondixena. Da, ni indian egoneran, hartu noan neskian erropak, ipini noan buruan pañelo bat, puntu bat inoan buruan, ipini noan
musika indixua, eta, bueno, bizkat improvisau nuan, eta bialdu nuan. Eta geroa, zela ikusi zan, politxa zala bideoa ondo gehauzala, bueno, pentsa guinun, mozmotzian parte hartzia, eta, hor goz, da gure fedia beti positibo gara, espero ere irabaztia, beste kortako hartuko parte, bestela ez ginen hartuko parte. Eta ekaitz eta Jon zer zozte faltan botatzen mutrikutik? Ni egiz esan da dana, ez? Azkenean herrixa, familixa, lagunak egin bazkaixak, dana. Baina, bueno, honek nik uste talde positiboa dakala, ez? Hainbeste denbora hauten ganean kanpoan gero herrixai da, familixai da lagunai beste erabate hartze xeula, ez? Tipo, tope aprobetxatzen saiatzen gehala, gure oporrak irauteguen denbora osua eta, horixe batez ere. Azkenean. Bai, esan. Neuk ere hori azkenean, iguala, laguna, familia eta gero gan ez dakitzu, diferenti izango da urtean, baina normalian falta motetena gehixen, han erten, igual, oinez erten, da zuiran ahun, ofilixea ahun, da lagunak ineon, ze hemen hori ezin deuen. Hemen azkenean kotxian gabiz beti da, dana da, distantziak eta dana da, luzio eta tranquilidade hori, berri txikiko gauza horrek, nik horretxo botatzet faltan. Azkenian ere gero azkarra aspertuko je bai, ez? Gu eiz esan kanpuan gozenak herrira bueltatzen geanian bastante intensua geha. Ez teunai momentu bat ere galdu, kalian eotiakin, lagun artian, orduan, aspertzeko aukeria ere lehenu horak gurekin, baina bueno, azkenian hori beurontzat ere haize fresko berrixara, ez? Eta gu juten geanian, beti eskuzabal hartzeigu, eta horretxio geha gu bai intensuo, normala baino. Bai, ikusi beharko da, Jonek aipatu duana, ez dakigula, hemendik aurrera poteuak, hainbeste gustatzen dian poteo horrek, zelakoak izako dian, gaina zuek kanpuan, hori ere ez dakazuela, ez dena imaginau, zenbat botako dezuen, faltan olako, azkenean deteie txikisa dira, baina, bueno, asko aportatzen duenak. Bai, azkenean ez da iguala, azkenean gu hemen konpetitzen goz, da denbora asko ere ez dakau, parrandai botatzeko, o poteuan ertetzeko, izan deten isadanetan egin dut, egiz esan. Hortan nestzea pribau bihar, azkenean kanpuan beste bizitza badakazu profesionaletik kanpo, eta, bueno, irabazten bezu partiduak eta, bai saiatzen nahi beti ere, ospatzen ere hemen inguruan dagaten jendiakin, baina ez da iguala, azkenean herri artian, zubiaran baten egon, flis baten egon, lagun inguruan, hori bai botatzen zu faltan. Baina, bueno, barakixe hueltatzen gehan da situazio hau tranquilizatzen denean bizka, sobranen geula aspertu arte, hasi. Ez da beste. Eta hor, zuek alkarrekin bizi izan da, suposatzen, gauzak erraztu etxeiala, baina zela izaten da bertako bizitzia, zela, ez dakit, beste pertsonakin da zela sozializatzen zeate? Bueno, guk jokatzeu asteazkenetik domeka, teukitzeu jai astelena eta aste artea. Eta gehixen bat pelota isakin sozializatzen, ez ja konfientziak danon artian, eta, bueno, domeketan normalian betitxu bazkai bat, igual domeka baten gure etxian, beste domeka baten, beste pelote baten etxian, eta hola, gero astelena eta aste arteak rekuperatzeko bai. Eta hori da batez ere gure bizitzia, ez? Beti jokatzen goz, eta, bueno, goizetan eta eukitzeu denboria, eta igual playa o piscina, hemen komunitatean pisciniak hau, eta askotan juten gaur igual euskila hartu bainoa eta hartuta hola, eta gero frontoira. Baina gutxi gora bera hola xo. Zain geizki izatera bizi. Ez gu ondo bizi. Gu baino beto bizi dana. Zebat hilabete eukitzen duzu oporrak? Zuek, zestala iso? Udan aukitzeu 2 hilabete eta erdi, ustaian batetik iraian 15 azten jokatzen. Gero gabonetan aukitzeu 2 aste, dagoan apirilean normalian beste 2 aste, bai. Apirilean ertitxik aurrera beste 2 aste. Dan eta 3 hilabete. 3 bat hilabete, bai. Nere kasuan hilabete eta erdi klabau. Izaten da azkenean maiatza erdi xan hueltatzen nahi.
eta uztaila hasieran martxen biet. Orduan, bueno, hemen Indian jokaueran, urrengo urtean eta temporadak normalian hemen behan du gazteia. Opor geixukiko noan, sorionez, así que, bueno, aprobetxa honbio hori ere. Osa, suposatzen da, uztaila erdi partea, ja Indian segiezkeo, India jun beharko zinala? Segun ze ligatan oien, aurten bai etorri behar izan itzan uztailak 14, uztaila erdixian, baina Superligan joatzeko aukeria badakat, urrengo urtean han ligak urrian azteia. Orduan irailean hasiko zian pretemporadak. Orduan hori segeizu dakat, mutrikune hoteko. Ziur gabetasun honetan, zaila da laurrengo denboraldixai behira jartzia. Ez dakit zuek Jon de Ekaitz hasi zeaten pentsatzen bertan jarraitzeko zalantzekin dezuen, o ez dezuen dudau eta hurrengo urtean bertan jarraitzuko dezuen? Ez dakit erabaki sartu den, o zela zabizten? Guk ez dakau aukera handirik, ze baina beste frontoirik ez, ondo dagoana o funtzionatzen duena profesional bezala bizitzeko zestatik geure frontoia da bakarra dagoana momentuan. Orduan da, segi nahi bezu, amentxe segikeu da... Gu bentsat aldeun neurrizan aldan bitxartian nire bentsat segitzeko asmuakat, baina... Bai, neuke bai ez, baina azkenean lehen izkedan deun zibiei horreitxio, azkenean hori negozio bieu eta baldutza honakin eta hola baldin magoz, ni neu bentsat segitzeko asmorakat. Baina berrezela jutenan zibieixan negoziazioa eta hori gana, baina espereu dan ondo jutia. Egoera honek baldintzatukeu ez, azkenean frontoi horren etorkizuna eta zuena bai. Bai, hori da, ez teu laguntzen honek ez, baina berez bai negoziaketan hasitxon goginean, degoal punto bat aiauta ez, baina gonzela ezin deu negozio dizein denbora gitxu ukikeu, udati bueltan da gabonak eta hartia da ukikeu negoziatzeko eta alik eta negoziazio honena etxeun eta datorren urtean ere hemen izateko leku eukitzen, ez? Hau, osasun krisi hau etorri aurretik, zela ikusten zinuten, optimista zinaten hurrengo urtean jarraitzeko aukeria ongo zala? Jarraitzeko aukeria nik uste ez deuela, itxi ez deuengo. Agarrik baldintzak eskatxoak izango dela, eta hori dana negozioan behar da. Honek sortuko danakin ez deu lagundu ingo igual, baina ikusin behar. Gure negoziazio zela juteian, eta aukeriak mintzat hemen beste pixkaten noteko. Alde hortatik, ikusten da, kirolari profesional zeaten enean ere, ja barruan sartzen zeatela zuen deretsuak eta zuen eskubideak babesteko. Hor ikusi dezuet, diferentzia bat mutrikun zela, kirolari bezala zela sentitzen zinaten eta danian zela sentitzen zeaten. Hau da, responsabilidade gehiago bezala ikusten dezue? Diferentiara, ez? Azkenian mutrikune afizionagoa ginean eta etxean bizi ginean eta ezakaun inolako preokupazioik ez. Eta hemen azkenian geure kauz bizigea, geure soldatiakin eta azkenian responsabilizaun biharzea ez. Eta bai do nik uste diferentzia profesional mundu ontatik mutrikun bizi genuen egoera. Bai, ja bukatzen juteko, ja ordu bete inguru gabiz. Joseba nahiko nioan galdetu, zela ikusten dezun, futbolan egoeria mundu mailan, Hau da, futbola ikusi da, osasun krisi honek gogor jodiola futbolai ere, ikusten zena, isa ikutu ezina zen burbuja bat bezala, eta zela ikusten dezun, afektauko diola honek azkenean negozio bat bilakatu da ikuskizun bati. Azkenean honek kasu gaitzadia, esplikatzeko. Argi do, honek asko afektauko doala, bai ekonomikoki, geixen, ekonomikoki. Eta, nik hemen aldizut esan, Asian gitxio golpeau doala Europa mailan baino. Eta, suertez, ekonomikoki horren beste urrezteue etxen ekipuak.
baina... Biablio dialako. Bai, biablio, ja. Baina, bueno, egiz esan, igual oain arte ondian fitxaje estratosferikoak eta igual hemendik aurrea ezingo ja egin, ekonomikoki ez teue permititzuko, ez tia ongo permititzuta olako diru kantidadiak manejatzea gaur egunean. Baina, bueno, geixo ezin dizut esan, porque nik horrainoena egiatzen. Ni dakitz bai dola afektatzen, bai futbol munduan asko, baina, bueno, esate dizut, momentu honetan guretzat futbola sekundexua da, pertsonan osasuna da importantiena, eta ikusteu jende mordua dola hiltzen munduan ziar, eta, bueno, horretxek geixen prekupau biai gule lehen, eta gero, beste dana etorriko da beste dana, gora enbiarrero ekonomizaken geroa, eta, bueno, oain egiz esan, jende geixo daka gu baino problemian, eta esan, lanian da bizen jendiak eta oan ikustezu lagunan artian, bai, familixan, bai, jendia ertea junda, jendia lanetik alea junda izan da, eta hori da benetan prekupatzen doana, ez? Eta, bueno, nik bakarrik aldizut esan, jende horrekin geixo zozela pentsatzen, oain momentuan, gure kasua baino, baragizu futboleko munduan diru asko moitzen dela, eta naizta diru kantidadeak bajau, ala ere, futbolistak bizitzeko einaukik eue, ulertzezu, orduan geixo prekupatzea langile batek dakan soldata batekin, eta zer ordon pasatzen momentu honetan munduan ziar, eta esate zuten bezala, nila geixoa nahi atzen zemat afektako doan futbolean ekonomikoki, baina aldizut esan, lehenengo mailan eta bizian futbolistak arazo asko ez deuela eukiko beuron bizitzan. Bueno, nire partetik ez dakatola galdera geixoik, ez dakizuek zehozen zuen esan, zehozek gelditzudan komentau gabe eta komentau nahi dezuena. Bestela amaitzutzat emango deu, saio hau ere, lehen komentau deten bezala azkenian teknologiak baimentzen digu, albidetzen digu, India eta Dania munduko beste herrixakin konektatzia, bizilagunakin konektatzen den bezala konfinamendu honetan, eta, nire partetik eskerrak eman da noi, zuei hiruroi eta eriki, esfortzu hau etxiarren eta mutrikuarrei, ordu bete hau pixka xamurtziarren konfinamendu honetan, eta animo eta zaindu, ez da besteik esateko. Eta, Joseba ja lastetoriko da mutrikura, da zuek lortzen dezuen, zuen helburuak jokatzia falta dana, eta, deskantzo puntu bat ere ukitzia udan, mutrikura herrira etortzeko. Nahi zue saludoik bota, bat-ematentzat, familixantzat, lagunantzat, kuadrillantzat. Kuadrilla, familia eta olaxe, zimaz. Nik nire atletik esan, torren hastian bertan egon nahiela, zongo gara atela bertan egoteko, eta egiz esan, aurten, ez dut aukeraik mutrikura juteko urtean ziar, beste urtetan beti gabonetan, juteko aukeri aukide, eta aurten ez duten ez euki, aurten igual inoiz baino intensua izango nahi, permititzen baigu kale hartetzia. Orduan, preparauta egoteko danok, lasten ikuai eta gogu harakau, bertan egoteko. Neuke ez da nahi, azkenean mutriko herri da nahi, familixai, lagunai, eta Joseba izan duen bezala preparauta egoteko, porque herri emate jongo gara. Eta beste gauza bat, oain lehen ateasunez temia mozmotzekua, bertan zela puntau gehan, da, herrixai eskatzeko, 90 tini botatzia, azkenean propagandien biete, nire kuadrillan inguruan, eta hori xena eta esan, mutriko barrok, albezue, eta goa barakazue, botau 90 eta eskertuko izu benetan. Mezu horretxek entzun da, eskerrik asko da noi, eta hurrengo arte. Ondo segi eta zaindu. Zeuri.